Bai, Libe, bigarren galdera ez, zuk esan zenuen Lekitioko azken baserritara zinela ez? Eta Lekitioko urtutxoan, hor Lekitioko sarreran dagoen proiektuan parte hartzen duzu ez? Eta galdera hau izango litzateke ez, bai ikastoletan, eskoletan, hezkuntzan, ez litzateke elikagaiak ekoizten lehen sektoreaz gehiago erakutsi beharko, hitz egin beharko gehiago. Bai, da pentsetan dut premiazko gauzi izango dela. Ze, umiek eta dagoz jaten, ez dakize zer jaten daben be, ez dakize zer jaten daben bez. Eta gaur eguneko osasun eta gaitzen ikuste dut, bertoko jatekue lurrek emoten dabena. Kimika gitxiagoaz, eta enpresa onduzetatik datozena baino, hobi hau edala. Eta umiek eta ben, nipetzen dute apur bat ikesein berlekuela zer janbi da ben, da zelan eitzen dan, eta horrego esape bai. Neuk pentsen dut sartu bilizatek zela eskoletan dabe horrek, aunque sea apurtxu bat. Zeu adibidez, egon zara Lekitioko eskolan edo ikastolan edo ez dakit? Ikastolan egona solantxe taluk eta itxen, borondatez eskatu ben, da bai, bertxan edo begon ginen. Eta hemen eskoletan be bai, eskatzen egon nintzen generalko zeinan, ondarron be bai, sustituzioetan egoten nintzen. Da, bueno, alegine beti indionik ikesi da izela umiek eta geurien hemen ibiltzen die. Ibiltzen dien eskatzuk, eta bueno, hone ez dauke errez be, estraeskolarrak eta bat amarkinan azetxe dago eganera, eta ilusioi ebe bai, badauke, baina hamuma ezin dut etorri, musiki daukot, ez dauke denporarik ez dauke. Beha guztau haitzen jake, natalu gehitzen be bai, etxien sarri, sarri etxen. Hamuma txistorri ekarrekot eta taluken bihuz, momentu baten. Bueno, bitzen dugu txapi eta txapi espada vitroceramikan edo eitzen dugu sarten baten. Masi eitzen dugu era batera, txikizek berak pintzen dau urune, gatza, eta ure esaten dau, ure berue, txapan eguitzen dugu berotzen, eta eitzen dugu taluek eta guztetan jako 13 urte daukoz udanek eta talu hartute daukarrokeria bota gora honan atrapau etxen dago. Zarten ez da behin ganera jausten. Da garazi, gitxitxua, garazik afezinio gitxitxua dauko, baina markinan be bada behielez, da egune laburra itxezako beste gauza askotan. Danik ikisi nahiot, ikisi da ezela. Ze talu izen da lehengo talu eta gaztainita, intxaurre eta izen di lehengo basarrezetako janarizek. Don beste gauza asko daukoguz diferentiek. Baina ni base printzipala pentsatzen dut, bertoko janariz izango litzatekela elikagaizek eta bai. Ze kanpoko enpresa hundizek ekarriko dabe. Ekarriko dabe baina zer dakarren ez dakio. Dalen, etxeko gana duentzako be, forraji eskendun erosten zan saize, bai, lastofardupe bai, da erostezin olan pentsua probape bai, baina etxekua zeitzen zan. Eta hon, ez dakio, Ameriketatik hartu dala, soja dala, beste idala, bastarra diru gaztetan di, eta ez da horrendi duten, Da gazterzek eta premina dauke, terreno ondizek eta dauzen, lekitxok ez dauko terrenorik. Ez daukoz 2 kilometro kuadrau, eskaz daukoz da. Baina honek bai Naparra, Gipuzkoa, Araba edo zein lekuten horretan, daoz gaztiek nahi dabenak eurek ekoiztu eta ezin dabe, makineriz eta gauza asko kortak eta preparau bitxuez. Guk hainbeste korta ikusi eus, ikusgarrizek, frantzesera ipinitxekuek eta bai, da ni honezinik egun erretara, baina asko guztu zatezen. Erreztasune instituzioik ez totze laguntzen. Eta gaztiek zorrak hartzeitzu, eta ez dauke errez, apur bat lagundu da izguela. Eta orduan jango bertoko gauzi geuk, txinatik eta hortik ekarri barik.
Bai. Eskerrik asko, erantzunagatik Anibe.